ezina ekinez egina, edo el imposible vencido lehenengo gramatika. Bueno, nola laburtu gaurkoa? Bueno, nik etxetik panekarren zerbaitola egituratzeko, prebizio bat, nola baita esateko. Eta orain agertu behar. Baina ez da agertuko, bai. Bueno, orduan, oantxe, oantxe bai. Bueno, vale, listo. Bueno, a ver, ikaste prozeso batera etorri gara. Desikaste eta ikaste bera, eta intersekzionalidadetik ikasi dugu, behar bada beste garai batzuetan, planteatzen genuen zapalkuntza anitza, herri, klase, genero, eta ikasten ari gara, feminismotik, lehen goizean, oso ondo esan den bezala, intersekzionale horretan denok gara ere, identitate anitzak, eta ez gara bat, kolore bat, ez gara esperientzia bat, ez gara posizio bat. Praktika bat gara eta elkarrekin egiten duguna. Nik aurreko egunean, Aiorari nire lagun handi bati galdetu zion bere. Aiora galdetu zion alabari Ukrainiako aurrak etorri zirenean eta ea nola egiten zuten komunikatzeko. Alaba 6 urte euskaraz eta inglesez zero. Praktikan. Eta ukrainieraz eta bestea inglesa zerbait, baina espainolez. Eta ametxek esan zion, ni hola egiten diot, triste ikusten duenean. Etortzen da, besarkatzen dut, eta pozten da. Bueno, orduan, beso zabalik, ez? Bueno, nik hori esaten ari garenean modu inklusiboak, eta inklusiboa ematen duzu kanpotizatoz eta etorri behar zuena, eta integrazioa, eta bilatzen ari garenean nola esaten dugu eta nola sortzen dugun, ze izena izana du, eta badakizu ez, bueno, nik hori ez, pues beso zabalik ez, nola egiten dugu euskara beso zabalik, nola egiten duen heldu euskalduntze bat beso zabalik, ez? Ametxen teoriari heldu ez, bueno, arazo asko daude, inkomunikazio pila bat, pentsa Aitorrek zenbat irakatsi digun gaur ordu erdin. Eta inkomunikazio horretatik, pentsa disglosia izan duen ikasle batekin bizi izan naiz niri 7 urtez, eta azken 2 urte hauetan konturatu nintzen. Eta bueno, pues hori bezain zaila, baina hori bezain errez, ez? Eta bueno, hori bai, pues egiten ari garen intersekzionalidade guzti horietan, konturatu gara, ez? Intersekzionaletan gu ere bazterreko gara, eta euskaldun, euskaraz bizitzea ze bazter irauten duen, ez? Eta ez soilik diktaduran, ez soilik iraganean gaur egun ere bai, ez? Eta orduan, bueno, pues, nork tiratuko duen, ez? Beso zabalik nork eskainiko duen, ez? Eta hizkuntz politikaren eta helduen euskalduntze alfabetatzean, gaur egin dugun ariketan nire impresioz da meloi eder bat irekitza. Askatasunarena edo euskara nola bihurtzen dugun askatasunarekin lotutako jarduera bat. Euskara erabilera bera, euskara ikastea bera. Eta noraino euskara zaritzen garenok noraino daukagu intersekzionalidade aktibo bat, ez bakarrik diskursibo bat, hemen asko azpimarratu den bezala. Diskursotik praktikara ze aldea dauden, eta zein errez ere gu bihur gaitezkeen kapitalismo berdea bihurtzen den bezala, euskal zaletasun inklusibo guai, ezta? Baina praktikan erabat txuri, erdigune eta arau egile, ezta? Eta bueno, pues, gu horretan ari gara, eta nire irudiko, helduen euskalduntze alfabetatzeari, helduen jarduerari izaera estrategiko esaten dugunean, baina ustez hemen agertu dena da, pues, kontseiluak planteatzen duena, ez? Unibertsalizazioa eta erabilera goxoa edo, ez? Bi elementu horietan artikulatu behar dugu etorkizuna, ez? Funtsezkoa hori badalako, ez? Pues, helduen euskalduntze alfabetatzea egungo eredu akademizista honetan itota dagoela,
Josebak oso ondo esan duen bezala, kasi klase hartain edo promozio sistema baten menpe geratu dira euskara erbia, sektore askorentzat hori dela refusa bat, edo nola baiteko diskriminazio, sentimendu hori badago, eta sentimendu horri ez daukatzen esaten ez dela egia, baizik. Elkarrizketa deseroso asko ireki behar direla, hemen itzulera asko daude, ez? Bueno, zu zergatik sentitu zaren horrela, eta ni nola esan dezakezu ni nire etxean, nire hizkuntzan egiteak sortzen dizula zuri diskriminazio bat, horretaz asko itzen behar dugu, asko entzun behar dugu, eta gure printzipio jarrera ideologiko eta inkluso minak ere kopatuz. Eta hori, proposamena hori izango litzak, ez? Opa herritar sendo bat egin behar diogu, egungo sistemari, ez? Opa partekatua sektore askorekin, nire impresioa da, eta nire esperientzia azken urte hauetan euskaraz badagoela, bai korrika, bai movimiento feminista, bai euskaraz egiten diren gauza askotan borroka asko txirikortatzen ari direla euskararen erabilera espazioetan, eta bueno, eta esan diot lehen Sarriri bere liburuaren, Markosen liburuaren sarreratik lapurtzen niola bi gauza, ez da? Berak esaten du utzi gara bera, hemen liburua astu zaitek hartzea, orduan, memoria zari naiz. Bueno, demostratu nahi nuke, bai, euskaraz aritzea, sortzea, eta erabat, prozeso ireki bat, eskizofrenia soziolinguistiko horretan, ez? Badaukagula ere, gure jarduera, gure euskara sortze horrek, badaukala gaitasunik, elkarren zaintzatik, nola esango nuke, medikalizazioa genditzea, ez da. Eta, bueno, Markos pasatu zuen eskizofrenia horri, eman zitzaion erantzuna, askotan medikalizatua zena, baina benetako sendabidea sorkuntza zen, ez da. Bueno, nik uste dut hori, euskal gintzan gaudela fase berri batean, arrakastatik, euskara batu, eta hori, ez da edozein gauza, baina, bueno, erdira hurbildu gara, erdigune batzuetara hurbildu gara, baina galdera berriak sortu zaizkigu, oraindik erantzun zarrak egin gabe, ez da. Eta, bueno, frogatu nahi nuke, intersekzionalitatetik egin daitekela euskalgintza, ikusezinak eta isilduen ahotsetatik, eta, bueno, gure euskaltegiak ere badirela, askatasun eskolak. Gure belaunaldian kontzientzia politikoa ditzen zitzaion horri, ez? Euskara ikastea kontzientzia politikoa zekarren eta eka zigortu behar zen, eta euskara zigortu behar zen arrobi harrikuskutsu atzalako. Baina gaur egun arrobi oso zabala daude, oso koloretsua daude, euskaltegietan nik behintzat, irakasle berriekin ikaragarri ikasten nahi netzalako. Espero dut zuek ere gaur horrela sentitzea nik behintzat. Zenbat galdera ireki dugun, eta ze meloi ederra ireki dugun, jakina erantzunkizunak ez daudela hemen. Erantzuleak beste posizio batzutan daude. Errepikatzen ari direnak etengabe euskara klase posizio bat, euskara elemento estetiko bat, euskara araudea, eta bueno, hemen irakasle garenaz kontrolatu ezagun gure zuzentasun polizia hori, eta ikaslekin goza ezagun. Bada zer gozatu. Ondo segi, ondo bizi, eta hurrengo arte.